A tercios sindical y a tercios de familia. Frankismo en denporan, dago hasi. Udaletxeek osatzeko usatzen ziren hiru zatitan, ezta? Tercio familiar, tercio sindical, eta besteak izango ziren... Horbi, ez? Besteak izango ziren gobernu jarritakoa. Tercio sindical izan, bai. Baina beste izate ziren aldituza regimen, normalmente. Bai, bueno, udaletxe ziren, bueno. Eta, bueno, hor... sortu zanien hori movimentua gu oino gaztetxu ginen. Baina, bueno, ni agortanaz, Ismael Ibarrak eta honek, batzarra egiten ibite ziren, eta, claro, orduen, guarzoiek oinezkuek eusan, ez eukien gerko mobilidadeik. Oinez, etorte ziren berrezera eta egote ziren alkabueteetan. Eta, bueno, atzen nien berrezburun daite ziren batzarrak. Tabernan enbiabeen, zeuen beste lekuik tabernie, ero Salon parroquiala. Salon parroquiali, baina salon parroquialien ez zen batzar asko egiten. Han nagoen soziadi orduen. Bai. Soziadi egoen da. Da gero antzarkizia egiten zen. Baina soziadi egoen da, ez zen komeni egitek, han... Gero guk alpinu hauken genuen. Ez zeuen konfiantzako, danak ez zin konfiantzazkoek. Bai, karo. Eta berrizburun egiten zen. Baina gu, neskamotik gaztie ginen gure aurrekuek, gu baino 6-10 urte zarrauek, baite bezan, antzarkizek... Bai, dupu, bai. Zube bai, antzarkizek niri ez, nik ez naban izan, gure dadekuek ez. Guia alpino eta... Markinera eta antzarkizek egiten. Baito. Don Felizen lekuran. Don Felizen. Eta zuek orduan, nortzuk ibili ziren hor terzio familiarretik sartu nahian udaletzera, Ismael Ibarra ipatu duzu, nore gehiago? Jon Mazaga. Jose Bizko. Jose Bizko eta Lupiola. Pablo Lupiola. Pablo, apellidu Pablo apellidu ez da, a ver. Lupiola zer da, baserriko esalako. Baserriko, bai. Eta Jose Bizko izango da, basagutxi... Basagutxi behazkoa, bai. Bai. Hori handikoako izango zen, ez da? Bai, handikoako, Lupiolako ez. Zer handiko izena? Lupiolako esan, basarrekoa. Baina etxan, amendekat pello, baina etxan pello. Pablo zen. Pablo, Lupiolako. Jose Ismael Ibarra, bai. Eta honek guri zabien, udaletzera sartzi tercio familiarretik, ez da? Eta, lortu abien? Lortu abien. Naiz da, intenta duen, osea, claro, orduen momentuen, euen beste kandidatura bat. Alkatiek anaizi eta, zan? Jatiko, Azpiri... Agustin. Azpiri honek, eusan, kandidatura bi eusan. Bata alkatik ipiniko eta bestie, eta... Gaztiek ipinitako. Eta intentoen nastie, eta etxakin onartu. Eta orduen izin errezinuek eta urte bien. Eta, bueno, horrek edukioan, beren... Hori zozan, 79 mar. Bostean. Bai. Eta zube bai orduan? Ez. Zube gerua? Ni gerua. Ni...
5 urtea zegoen. Handik urrengo kandidaturan, Urrengo kandidaturan nortzuk izan zinen. urrengo kandidaturan izan ginen, Jose Bizko eta errepikatu jeben, da oro mazagape bai. bai, Karo horrek errepik, da Ismaelepe bai. eta Ismael gero, Ismael inki zuertu zen. Bai, baina inai. Bai. Eta, a ver. Gu sartu ginean, izango zen urrengo legislaturan. Ni Ismaela zena zegoen sekule, Ismael izan, ni sartu orduko, izan Ismael. Da gero nortzuk izan zinen bat. Gero, izan ziren, Etxanit, Hilario. Hilari Etxanit, Bai. Fernando Arana, Fernando Arana. Por el tercio de familias, horrepe. Claro, Y por el tercio sindical. sartu ziren, zera, mediku eta, Luis Medicoe, Luis Luis Medicoe. de la Cámara. Luz de la Cámara, eta zera, Jonek errepikatu iban. Jonek errepikatu dira. Jonek errepikatu iban. Eta, zerape bai, basautxe behazkoa pe bai. Josepe bai. Josepe errepikatu ban. Egosan, beste 3 urtero izan horrek, eta gero atzera urrungo lesinutan, etzan naun, geza elesinen. Geza etzan naun, elesinen. Hasi zen transizio ez, Bai, bai. aldaketa dator. Eta guk, aia usan momentu bat, bueno, egin zen, udaletxe barrezea. Lortu zenuten alkati izetie zuen tarra, ezta? Bai, baina hori gerua da, Bai. Hori baina nago, lortu gendun udaletxe barrezea, hauen proiektu bat, dormarik, afirik egin jaukena, udaletxe barrezea ikia, oin kantoi dauen inguruen, hana usan terreno batzuk udaletxe gerozitea. Eta han udaletxe barrezea iteko proiektu hauen. Eta guk esan gendun, euken presupuesto oso txikize, erraziek, 1.000.000 holan, peseta, presupuestua. Gure denporan igauen presupuestu, baina ordu arte berrezen zeuden. Osea, arrasatek eta zien, justo komplemente eta ben necesidade basikoek, errekuek etxan duzu, ure zan principala. Principala zan ure. Gero, guk egin zuen eskolak bai, eskola barreziek, udaletxe barrezea, erosi gindun forralen etxia, hor euen Kajarro Bizkaina, Kajarro Bizkaina geroztia euken hori, eta erosi gintzen Kajarro Bizkainai, eta horri izan udaletxe barrezea. Ordukoe. Bai. Eta gero, berriz behitiko futbol zelaide behin zenuen, ezta? Baite. Berbitiko, osea, futbolzelaide eta han inguruko lurzailek erosi. Tomas Basueni. Eta eskolak, ezta? Eskolak egin jau zan. En jo esan ze eskolantzako terrenue moeben Leharreta markinatarrak. Bai maila bizen da bai berrexen. Bai. Euren terrenu ezien. Eta moeben eskolak. Baina gero, kanpofurarako, da kanpofurako terrenu bezin leharreta markinanak. Baina, azezuek eta itiko, Tomasek.
erosi berzizien terrenuak. Abazue, Texusan dauen... Aretxeak berzunak. Aretxaketa. Tomando zuen erosi guntzen. Claro, Fernando zan... Bai. Lobia Lobia eskonduten. eta, bueno, Fernando interbidea guan, eta, bueno, lortu zen erostie, terreno zailori. Eta... Kapofula, hori, Kapofula behizan, baina, klaro, federazioen laguntziegaz. Eta, ezaban, udaletxe ezauken eskubide bapez, Kapofuleaz. Federazioen izenien, eta, klaro, hori hor jokatu egin behar izan bastante fuerte, hori... Mantenimentu eta udaletxe. Mantenimentu eta dana udaletxe irazia. Da atezu egitare danak, eta, bueno, orduen hor negoziazio bat gozan, lortu zen